Hemen dugu ziriminekin egindako beste adimen mapa bat. Geometria figurak eta gorputzetan banatzen da. Figurak bereizterakoan baditugu hiru aldekoak, lau aldekoak eta alde gehiagoko figurak. Hiru aldekoak hirukiak dira eta lau aldekoak laukiak. Hirukien artean ditugu aldeen aldaeraren arabera batzuk, sailkapen bat, eta angeluen aldaeraren arabera beste sailkapen bat. Molatu egin dut pixkat ikusteko. Aldeen aldaeraren arabera ekilateroa, isostelisa eta eskalenoa. Hemen dugu bere irudia. Angeluak bereizten baditugu, ikituko ditugu, hirukiei kamutsa, zuzena, edo obtusua. Hemen dugu, bakoitzaren irudia. Hau, ezkutu egingo dut, gehiago, beste argiago ikusteko. Laukien artean, ditugu paralelogramoak, trapezioak eta trapezoideak. Paralelogramoen artean, lau hauek. Eta bere irudia hau da. Trapezioen artean, isostelisak, eskalenoa eta zuzena. Eta trapezioen artean, eta hau da geometriaren adibide bat ziriminekin egindakoa.